Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urtarrilak 15 astelena elkarrizketa bakarrarekin gatoz. Oraingoan Elurre Iriarte gurekin egongo da, Hil Beltza izeneko euskal novela beltzaren astearen inguruan hitz egitera datorrena, baina horrekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1911an Euskal Herriaren alde aldizkaria sortu zen. Sortzaile eta arduradun nagusia Gregorio Mujika zena. Urte batzuk geroago, 1936an, Espainian herri fronte baterako ituna sinatu zuten errepublikarrak, sozialistak eta komunistak. Alderdi horrek irabaziko ditu urte bereko hauteskundeak. Egun berean, baina 1980an, Zaragozako Flying diskotekan 43 pertsona hil ziren sute batean itota. Bukatzeko, 2001 urtean, Wikipediaren lehen bertsioa ingelesezkoa interneten zabaltzeari ekin zitzaion. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. López Kontseilariak Oronozko Suhiltzaileen Parkearen eraberritzea ezagutu du, 230.000 euroko inbertsio eginda bertan. Landabengo azoka urteko igande guztietan dago zabalik uztailan eta abuztuan salbu elikagaien eta jangarriak ez diren produktuen 157 salmenta posturekin. Iruñeko bi gaztek Kanariar uharteak eta Maroko 28 egunez zeharkatuko dituen Inti 2024 ibilbidean parte hartzeko hautaketa prozesua hasiko da aste honetan. Iruñako udalak 100.000 euro inbertituko ditu kirol denboraldi honetan osasuna babesteko Iruñaren irudia eta kirolaren balioak sustatzeko. Irubi pilota mugaz gaindiko proiektuak 2,3 milioi funts lortu ditu Europan turismo iraunkorra eta pilotaren inguruko kultura sustatzeko. Asteazkenean ospatuko da Elizondon San Anton eguna. Gorka Urbizuk hasiera bat bakarkako lehen diskoa kaleratu du musikari nafarraren proiektu berria dagoeneko eskuragarritako plataforma digitaletan. Aste hontarako agenda ikusiko dugu. Astelenean, hitzaldia egongo da Ezkabapean izena duen Artikako Kultur Etxean. Paula Casares doktorea da soziolinguistikan eta bereziki haurren hizkuntza sozializazioa izan du ikergai. Saioan, informazioa emanen zaie seme-alabak D ereduan eskolatutako edo matrikulatutako berri dituzten gurasoei. Doako jarduera da eta arratsaldeko 5 abiatuko da. Izena emateko deitu 012 telefonora, urtarrilaren 9tik 12. Asteartean, Gora Euskal Herrientzak liburuaren aurkezpena egongo da Iruñean dagoen Zaldiko Maldikon. Asiskoren saiakera grafikoa Gora Euskal Herrientzak liburua aurkeztuko du Ika Arturo Kanpion Euskaltegian, baita Zaldiko Maldikon ere. Ikan goizeko 10etan izanen da eta Zaldiko Maldikon arratsaldeko 8etan. Asteazkenean, alde batetik, mendian emakumeekin West Forest Islandia bizikletan izeneko hitzaldia egongo da Antsoaingo antzokian. Antsoaingo mendi astean, mendian emakumeekin hitzaldi ziklo antolatu dute. Igone Mari Ezkurrenak West Force Islandia bizikletan hitzaldia eskainiko du euskaraz. Bikupe elkartean arratsaldeko 6etan.
Bestetik, Arrosadiako liburutegi publikoan 6:30 Arrosadia irakurle taldean Pako Rokaren Zimurrak komikia komentatuko da. Haizegoa euskara taldearekin batera antolatutako ekitaldian. Ostegunean, alde batetik, korrika kulturala Badon izeneko antzerkia egongo da Gaiarren. Badon opera postdramatikoa da, euskal kultura eta haren kanonak berrikustea duena helburu, horretarako hainbat disiplina uztartuz. Jolasaren bitartez, etorkizun utopiko espekulatibo bat proposatzen du. Bere sortzaileek adierazten duten bezala, Badon gure buruak berpentsatzeko, berreraikitzeko ariketa da, baina batez ere, eta denaren gainetik gure buruak ospatzeko festa bat. Korrika kulturaka egitasmoak antolatutako ikuskizuna da. Arratsaldeko 7:00 izango da emanaldia, Gaiarre antzokian. Sarrerak 7 euroren truke eskuratu daitezke. Bestalde, Euskara Ezkabarten, bisita giratua eta bertso saioa egongo da Hiruherri Uharteko Kultur Etxean. Erakusketak Ezkabarteko testuak abiapuntu gisa hartuta, eremua euskalduna zela eta gaur egun ere badela agerian utzi nahi du. Erakusketaren bisita giratua eskainiko du Ekaitz Santazilia filologoak. Ondoren, erakusketaren edukiari buruzko bertso saio berezia saioa Alkaiza eta Julio Sotoren eskutik. Santazilia filologoak emanen die oina eta bertsolariek egungo bisitariaren tokitik erantzunen diote. Bisita giratua eta bertso saioa urtarrilaren 18an izanen da, 7:00 eta sarrera librea aurretiaz izena eman da. Azkenik, Fermin Muguruzak zuzendutako dokumentalaren proiekzioa egongo da Kondestablearen jauregian 7:30. Dokumentalaren izena Bidasoa 2018-2023 da, eta proiekzioa euskaraz izanen da. Ostiralean, alde batetik, aurrendako sormen gunea egongo da Tokio Arrosa izenarekin. Paperezko lanparatxoak egiteko tailerra egongo da Kondestableko zibiboxean 5:30 7:00. Lantegiotan aurrek hainbat teknika eta material izanen dituzte langai bere marrazkiak landu eta aurkitzeko, beren sormena garatzeko eta era berean lantegi bakoitzean dauden sorpresa ugariak topatzeko. Bestalde, Juslarrotxako zibiboxean arratsaldeko 6ak eta 7ak bitarte ipuin kantariak. Ipuinak eta askoz ere gehiago. Kontatzen eta abesten duenak maitasun eta pozez nazkatzen da. Igandean, goazen 10 kontzertua, Baluarten. EITBko goazen sail arrakastatsua Baluartera dator goazen 10 kontzertua emanaldiarekin. Izan ere, goazen telesailak 10 urte betetzen ditu aurten, eta hori gutxi balitz, 100 atal. Telesaileko aktoreak areto nagusiko agertokira igoko dira, abesteko, dantzatzeko eta telesailaren alderdi dibertigarriak kontatzeko. Arratsaldeko 4:04 eta 6:30. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, alokairuaren prezioak beste maximo bat ezartzen du Nafarroan. Urteko 5,4ko igoerarekin. 10 urtean, errendamendu gastua soldatak baino 5 aldiz gehiago igo da. Alde batetik 56.000 pertsona inguruk alokairutik datozen diru sarrerak aitortzen dituzte. Bestetik, eraikitzen diren 4 etxebizitza berritik bat, baino ez da babes ofizialeko etxebizitza. Argazki nagusian, Errotxapeako 2 emakume eskiatzen Abodin. Titularrean, Abodi eta Belagoa 100%. Iraupen eskiko pista guztietan gozatzeko asteburua. Erdiko berrian, hipoteka gastuengatiko demandak hirukoiztu egin dira. Erreklamazio horietan, bankuak modu desberdinean banatu zituen notariotza kudeaketa eta tasazio ordainketak daude. Albiste horietan, alde batetik, beste garaipen bat Maitane Melerorentzat Lizarran. Bestalde, Munarrit waterpoloko Europako finalera. Azkenik, Berger, Goya sarietarantz Robot Dreams filmarekin. Eskuineko albistean, Inigo Aji Nafarroako gobernuko gizarte politiketako kontselari ohiaren hitzetan, denok izango dugu ezintasunen bat zahartzean. Diario de Navarraren titular nagusian, 2 hildako eta desagertu bat.
3 kasu argitu gabe Nafarroan. Polizia Nazionala eta Guardia Zibila Tuteran, Ribaforadan eta Iruñan ikertzen ari dira. Argazki nagusian, Patxi Erze Huertak Oskar Garzia Aranbilet behatzen du Nafarroako jauregiko erlojuen mantentze lanetan. Titularrean, Jauregiko istorioak. Langile talde anonimo bat arduratzen da Nafarroako jauregiak funtziona dezan. Eskuineko berrietan, alde batetik, etak behartutako kanporatzeak bilatzen zituela ziurtatu du poliziak. Bestetik, herentziaren zati bat saltzeak gatazkak saihesten lagun dezake. Azkenik, grafitigile batek 27.700 euro ordaindu beharko ditu tren batean pintaketak egiteagatik. Goiko berrietan, alde batetik, goi mailako ilea apaindegia Nafar film batean. Bestalde, historia edo filosofiako nota igo ahal izango da ebaun. Azkenik, Iruñek kontatzen du 2030ko munduko txapelketarako. Gara egunkariaren titular nagusian, herrialdearen erronken eskalako erreakzioa behar dugu, dio Pello Otxandiok EH Bilduren hautagai izatea onartu ondoren. Argazki nagusian, atzo Antiguan egindako Txillardegiren omenaldiaren argazkiak. Titularrean, oldarraldiaren salaketa Txillardegi gogoan. Sarek lehentasuna ematen dio salbuespenari amaiera emateari. Bestalde UPNek agindu zuen udal federazio paraleloak jaio gabe jarraitzen du. Artefaktuan, mundua dardarka jarri zuen ekaitza. 1991ko urtarrilaren 15ean amaitu zen Nazio Batuen Erakundeko Segurtasun Kontseiluak Iraki bere armada Kuwaitetik ateratzeko ezarritako data, aurreko urtean okupatu zuen herrialdea. Ez zuen egin eta esan daiteke egun horretan hasi zela ofizialki Golkoko lehen gerra. Horren azpiko berrian, Gazako potentzia suntsitzaileak hirukoiztu egin du Hiroshimakoa. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, bakarkako diskoa plazaratu du Gorka Urbizuk, hasiera bat izenekoa. Eskuineko berrietan, alde batetik, Kontseilu Sozialistak elkarretaratzea eginen du gaur kalean bizi zen pertsonaren heriotza salatzeko. Bestalde, hilik topatu dute kalean bizi zen pertsona bat Iruñean. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur, astelena, hodei ugari. Goizean eta gauan hego-mendebaldeko haizea ibiliko da eta euria noizbehinka egingo du. Arratsaldean haizeak mendebaldera egingo du eta orduan sarriago egingo du euria eta kantauri isurialdean ugariago. Hego-mendebaldeko eta mendebaldeko haizearen eraginez temperatura balio altuekin jarraituko dugu. Bereziki kantauri isurialdean non 15 graduak gaindituko diren. Bihar, asteartea eguna aurrera joan ahala hego haizea indartuz joango da. Bolada gogorrekin arratsaldetik aurrera. Hego haize biziaren laguntzaz, kostaldeko temperatura maksimoak igo egingo dira. Ebro ibarreko altuenak aldiz 2-3 gradu baxuagoak izango dira. Egunaren hasieran hodeiak eta ostarteak izango ditugu. Egunaren erdialdeko orduetan hodeiak ugarituz joango dira eta euri pixka bat egingo du, baina euria oso eskasa izango da. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Elurre Iriarterekin gaude, Hil Beltza izeneko euskal novela beltzaren astearen inguruan hitz egingo digunak. Kaixo, zer moduz? Ongi eta zuek. Bueno, kontatu guzu pixka bat, zer da Hil Beltza eta nondik dator Hil Beltza egiteko ideia? Hil Beltza hasi zen duela 10 urte, pixkat badugu hemen baztanen irakurle talde bat, eta holako behar bat sentitu genuen, novela beltza Euskal Herrian ze bilbidea izana zuen, eta nola zen, eta nondik zetorren, eta ze etorkizuna zuen edo jakiteko, eta hola hasi ginen. Azmentan inguru bat, edo hitzaldi bat izan behartzena, azkenean bihurtu zen hola, aste batean. Eta gero 10 urte hortan gabiltzala.
Eta nola izan zen sormen prozesua eta gero ekitaldi honen bilakaera 10 urtetan zehar? Sormen prozesu astearena, bueno, pues holaxe, errandizuan bezala, hasi ginen mahai inguru bat antolatu nahian, baina hartu ginen idei pila bat genituela, sortzaile haunitz bat zirela Euskal Herrian novela beltzari buruz zekitenak, edo idazten zutenak, edo itzuliak zituztenak, edo bere momentuan idazten hasiak zirenak, eta hortik abiatu zen, idei parrasta batean, idei parrasta bat hartu eta aste osoan zerbait antolatzeko aukera zegoela ikustean. Eta hortik, lehenbiziko urtea ustez hori bakarrik izanen zela, errepikatzen segitu genuen, gelditu zirelako ideiak horre zakuan, esperoan, eta horrexe, gaur arte, eta egeran beti baditugu horre ideiak edo gaiak edo jorratzeko entzinago, eta hola segitzen dugu. Ze jarduera motak egiten dira aste honetan zehar? Honetan edo egin dira, baina. Bai, guti gore errepikatzen ditugu jarduerak egiarran, naiz eta bakotxak baduen bere berezitasuna, baina beti hasten dugu irakurle taldearekin, eta irakurle taldean egiten duguna da bekan saritu, urte hortan, kasuntan aurtengo Fred Vargasen liburua, hori hartu eta horri buruz solastu edo itzultzailearekin edo sortzailearekin. Gero asteazkenean klasikoak ezagutzen ditugu, eta orden 10 urtez ezagutu ditugu klasiko desberdinak, eta aurten izanen da Lekeitioko Erkiaga. Gero zinemari ematen diogu egun bat ere bai, normalki hortzirala, eta hor pelikulak eman, edo norbait zinema beltzari buruz, edo zinema beltzaren gauza zehatzen bat, behar bada noizbait ukitu izan dugu emakumen presentzia zein den, bertze batean egin genuen adibidez zinema beltzen bukaera desberdinak eta horri buruzko azterketa, eta gai desberdinak zinemarekin lotuak. Aurten Miranderen filma izanen dugu, Josu Martinez etorriko da. Gero mahai inguru bat, eta hori da asteburuko gai zentrala nahi bauzue, mahai inguru bat antolatzen dugu gai desberdinarekin, normalki edo novela beltzerekin harremana duen zerbait, edo gai konkreto batekin. Aurten adibidez sorgin eiza dugu, eta orden horri buruzko mahai inguru bat antolatu dugu, gero bazkari bat izaten dugu, urtero, eta bazkalondoan liburu aurkezpenak. Urtean barnatra diren novela beltzak aukeratzen ditugu 3, gehienez, batzutan 2, baina 3 izaten direz desente publikatzen da, eta hautatu behar ditugu. Eta gero atzean joku bat egiten dugu, olako susmagarrien gaua deitzen dugu, eta joko desberdinak urtero antolatzen ditugu, eta jendea pixket poteoan edo horre pixket gai seriorik gabeko jarduera. Eta gero igandean azkeneko egunean egiten duguna da, aprobetxatuz baztanen gaudela, eta ibilbide ederrak daudela, eta eguraldi txarrarekin ere ibilbide ederrak egiten alditugula erakusteko, egiten dugu olako itzuli beltza deitzen dugunen ibilbidea, hor tartean ipuin kontalari badago, ipuin kontalari ez kontalari badago, antzerkilari batzu daude, eta hor bada trama beltz bat duen historiaren bat, gehienetan realitatean oinarritua. Eta gero jakitzeko, igande atxaldean egiten dugu edo kontzertu bat, edo berso tramaren bat, edo antzerki zerbait, eta aurten berso trama bat izanen da, bersolariak izanen ditugu. Eta nolakoa izaten da parte hartzea? Jende esente etortzen da, eta gaina jendeak errepikatzen du. Bada jende asmentatik etorri izan dena, eta hortxe da urtero, eta gero, noizbait etorri, eta berriz ere errepikatzen duena, eta egeran da haundituz, gero eta jende gehiago etortzen da, esageratu gabe, gure neurrian, gustora gaude neurri hontan, eta, ni zer dakit, behar badakitaldi motxenean 15-20 personal, eta ondienan izaten dena mahai ingurua, edo itzuli beltza behar bada, itzuli beltzan 100 personara ailegatu ginen ere, baina mahai inguru ere inguru hortan izaten da. Jotan 30, 100 persona. Aurten sartu zue, ezakit beste urte batzutan egin duzuen edo ez, baina itzuleko beka bat, novela bat itzultzeagatiko beka bat aurkeztu duzu, ezta?
Bai, hori da. Bai, badugu beka bat, ez ordea 6. liburua dugu, eta orden duela 8 urte hasi ginen, eta orden egiten duguna da urte batez laguntzen dugu itzulpena, eta bertze urte batez sormena. Hala erabaki genuen egitea, kostatu zitzaigun erabakitea, erabaki genuen bietarik egitea, eta orden urte batez bekara aurkezten denak bere sormen lan bat aurkezten du eta irabazten baldin badu hortan laguntzen dugu, eta bertze urte batez aukeratzen dugu itzultzeko libururen bat eta hori saritu. Eta aurten adibidez itzulpena da, Fred Vargasen altxa hildakoak, hau da, liburua, ez dakit nola jarri ikusteko. Hola. Eta orden, hau da 6. liburua ja. Eta bidean daude, Jose Anoiz idazten ari da bere sormen lana, eta berriki egin dugu deialdi berri bat, aurtengoa, bertze itzulpen bat, katalanetik itzultzeko. Eta zein da aurtengo obra? Aurtengoa da Guillem izeneko novela, Nuria Cadenesek idatzia, eta horre fascista batzuk, antifascista eta independentista bat hil zuten, eta historia erreala da, baina berak Nuria Cadenesek itzuli barkatu fikzionatu egin du. Eta liburu honek izan ditu 2 sari, novela beltzo berena 2020an eta liburuiko berena 2021an, eta 2020an biak, baina 2021an hartu zuen bigarren sari hau. Eta aurten erabaki dugu hortik, katalanetik itzultzea. Momentuz itzuli ditugu frantsesatik, italieratik eta inglesatik. Eta sormenak berriz izan ditugu Elustondo, Miren Gorrotxategi eta Eneko Barberena. Eta hori da gure kolekzioa. Eta nola aukeratzen dituzue obrak? Ezakit. Itzultzeko ez da erresa egirran, horre, bere momentuan honekin hasi ginelaik eskatu genien zenbait adituei zerrenda bat, zer itzuliko zenuke. Eta hor zerrenda luze bat dugu, baina tartean munduak aintzin segitzen dut, alakoatean deskubritzen dugu bat, eta orden batugu irizpide batzuk, batetik ezin da sobera luze izan, ze beka ere ez da milionada bat, baina 6.000 euro ordaintzen ditugu, eta orden itzulpena saiatzen gara neurri hortakoa izan dadin, eta ez sobera hundie. Eta gero saiatzen gara itzultzen hizkuntza desberdinak, erran bezala 4 hizkuntza horiegia itzuliko ditugu, hau egiten delaik, eta orden saiatzen gara bertze hizkuntza batzuk ere tartekatzen edo gutienez lortzen. Eta lehenesten dugu emakumezko bat izateare idazlea, ez da beti lortzen, baina saiatzen gara ze, nahiko maskulinoa da nahi bauzu, novela beltza, literatura gilena bezala, eta orden saiatzen gara emakumezkoak bilatzen, eta dudik ez, beltza izatea, eta gustatzen zaigun tramaren bat, irakurtzen ditugu liburu batzuk, ez, sailkapen hortan gelditzen direnak, eta bat aukeratzen dugu, ez da erresa egia, baina, Txalapartako Garaziarrola editoriarekin, eta gure artean hautatzen dugu. Zeinen artean ematen duzue dirua beka horretarako? Bai, beka hori lagundua dago, Txalaparta erranduan bezala, Baztango udala, eta guk 3 artean egiten dugu. Eta prozesu guzia ere 3 artean, hau da, aurkezten diren laginak ere, 3 entidaden artean edo erabakitzen da zein den bekaren irabazlea edo zein lagunduko dugun. Eta Txalapartaren izenean egoten da editoria, kasu honetan Garaziarrula, udalaren izenean berez alkatea, baina berak bertzen norbait izendatzen aldu, momentu honetan Fernando Anbustegi izanen da, eta gure izenean aintzineko beka irabazlea pixkat konpromisoan jartzen dugu eta berak ordezkatzen gaitu. Normalki itzulpena egin duenak aztertzen du itzulgaia. Orden Koldo Bigurik aztertu du azkeneko Fred Vargasena, eta orai aurkeztuko dugun, edo deialdia egin dugun katalanerakoa, Beñat Irastorzak, orai itzuli duena Fred Vargasen liburuak, berak
ordezkatuko gaitu epaimailan. Ikusi dugu beka bizatitan ematen dela, irabazleari bi ordainketa egiten zaiola, eta hori zergatik da horrela edo ez dauka arrazoirik? Nik uste dut, egiarran bekan adituak ez gara, baina hola ikasi dugu, eta uste dut normalki olako zerbait egiten dela. Hau da, lehenik beka irabazi duzula erraten zaizulaik, ematen zaitzu puska bat, eta gero ja lanak itzen duzulaik gainerako guzia. Pentsatzu dutela, funtzionatuko duela, ez dakit segurre, baina dirtzen zaite, zer da horre bekaren oinarrietan jartzen du, ez bauzu betetzen zure lana, itzuli behar duzula, orduan, pentsatzut errexago dela itzularaztea erdia osoa, baina ez dakit horregatik den edo ez, Baina, bere momentuan beka abiatu genuelaik eta hasi ginelaik zerak oinarriak idazten, bertze beka batzutan oinarritu ginen, pixka bate akatsak eta zuzentzeko ere lanartearekin aritu ginen, lanartea orduan sortu berria zen eta hola, eta orduan pixkatu gure dudak eta sortzaileak eta ongi tratatzeko edo albezain duin gutienez, hola, eta orduan, hola gelditu zen, egieran ez naiz kapaz errateko zuzenki zergatik den, baina ustotoi dela arrazoia. Eta nork parte hartu dezake beka honetan? Edo zeinek, egierran, edo zeinek, itzultzeko gai baldin bada edo zein guk aurkeztu dugun laginoi, nor nahi, egierran ez du inporte haunitz itzuli duen, gutxi itzuli duen, sekulan itzuli ote duen, afera da, gero aurkezten direne zera proiektuen artean aukeratuko dela, epaimaien arabera, epaimaikideen arabera, hobekien itzulia dena, edo, beti ere aukeratzen da laginerako lako kapitulu bat, non ikusten duzu zerbait igual zaitasuna sortzen alduena itzulpenean, eta orduan ikusteko nola erantzuten duen itzultzaileak, eta, baina, edo zeinek egiten aldu biztan da. Eta apuntatu nahi izatekotan, zer egin behar da, eta noiz arte apuntatu daiteke? Martxoan 8 da azkeneko eguna aurkezteko, eta aurkezteko, hortxe oinarrietan daude aurkeztu beharreko bi sobreak nola osatzen diren, eta oinarriak daude edo Baztango udaletxeko web orrian, edo gurean, ilbeltza.eus, edo txalapartak ere baditu bere webgunean. Eta orduan aurkeztu behar duena da, itzuli duen laginoi sobre batean eta bertze sobre batean bere datuak. Baina, hor zehatzago agertzen da oinarrietan. Eta hori, udaletxean aurkeztu. Posta arruntaz ere egiten aldu, eta bertzen azarat urbildu eta erregistrotik. Posta arruntaz egiten badu, horra agertu behar da seioan, martxoan 8 baino lehen egin duela. Posible da martxoan 8 berean seiatzea eta llegatzea 15 edo 14 edo nizer dakit, eta hori beti onartu inen da. Zer irizpide erabiliko dira aurkeztutako itzulpenaren kalitatea ebaluatzeko? Hori ez da erresa izan da, baina hortako daude hortako egin du editorial batekin beka, horiek ezagutzen dutelakoz gehiago mundu hau. Baina, horre baloratuko da, errespetatzea biztan da, originala, baloratuko da originaletik itzultzea. Ze, batzutan jendeak igual jotzen du, ezagutzen badu bertze, edo espainolez edo frantsesez hartu liburu eta hortik itzultzen edo itzultzeko laguntzea, normala da. Eta baloratuko da, pixkaten bere, ez dakit nola erran, liburuak horritzen duela, irakurketak ez duela trabarik edo, hori ere baloratuko da, hortik jotzen du pixket balorazioak. Kasuntan, liburu hau, katalaneko liburu hau ez dakit itzuli ote den espainolera ustut ez. Beraz, zuzenean inbertu dute katalanetik. Nork egingo du epaimaiarena? Lehen aipatu ditute Garazia Arrula txalapartaren izenean, Fernando Anbustegi Baztango udalaren izenean, eta gero Hilbeltzaren izenean, aintzineko itzulpen lana
irabazi zuena, eta kasu honetan Beñat Irastorza, Fred Vargasen liburu aurkeztu duena, eta aurten Hil beltzan aurkeztuko duguna. Eta noiz argitaratzen da irabazlea? Irabazlea, hoi da, 8 baino lehen kasu honetan martxoan 8 aurkeztuko direla ginak, hantxe epaimaiak izanen ditu hilabete pare bat aztertzeko eta erabakitzeko nork irabazi duen, eta hortik, maiatzatik, edo apirila bukaeran uste dela, hortik badu urte terdi idazteko. Eta normalki, Durangoko azokarako ja kalean egoten da liburua. Eta ja, hola, guk ere badugu hastia irakurtzeko, eta Hil beltzan, itzultzailearekin kasu honetan edo idazlearekin batean, pixka destripatzeko liburua eta aztertzeko. Eta ja, bukatzeko, baduzu zerbait gehiago esateko, edo hemen zaudela probestuz? Animatzea jendea. Animatzea aurkeztera, nik uste dut ariketa polita dela itzultzaileen dako, hortan ibiltzen direnen dako, nik uste dut baduela liburu polit bada, kolekzio polit batean egonen da, eta badu ere bere izena Hil beltzan zera publikatzea. Eta itzultzen hasi den jendearen dako, edo interesaduen horren dako, edo hasi berrien dako, ariketa ederra da ere bai, zera lagin hori itzultzea eta biatzea. Eta horren, animatu nahi ditut denak, hasi berriak, edo ja veteranoak direnak, eta hori da, eta kasu honetan ere animatu azken itzulpen honenen idazlekin solasean ekimenera etortzen Hil beltzara, orai Hil beltzaren 22an. Bale, mil esker gurekin hitz egiteagatik, eta zorte handia izan zuen proiektuarekin. Ederki, mil esker, konbidatzeagatik. Agur. Aio. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo izan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.